Noiztik dakotzu harremana behakin? Ikastolan bate ebili ginen. Txikitiatik doai bat eukale ikustesan. Fuera de serie bazan, munduko honen izateko aukera askokan. Number 1, esaten dagoan. Bueno, eta nolakoan zen zurekin? Hasi ginean oso adeitsua, goxua eta detailistia zen. Baina edaten ebenean oso sakar portatzen zen erekin. Jurgistatxoat izan da beteanik, gau pasa batzukin ju batea. Horrek eruan bere galbidera. Mutikua galdu izan, ziaro. Parrandiari eta lizunkeriari, bere karreriari baino importantzia ondixo gamunotzen. Diru biharra haukan, desesperota gauzen, eta diru lortzeko bide samurrena zela entzagoen. Ez geden espero behan hartuko zanik. Bueno, zaidazu zein otzun. Lepotiko batu nostan, eta isa ito egin nostan. Eskerrak nahi laguna bintzet, iesitia lortu ebela. Eta gero zer? Tortura hon zintuen ez? Bere baserriko garajera eruan, eta zila baten lotu nostan. Hanaz izanek albaixua. Barkatu, Eske, kordeitiekin bakarrik, dardarkazten naiz. Hori pasauzanetik ezin jo lorikin. Ez naiz etxetik urteten. Bueno, psikologora fateko bakarrik. Bueno, mutikoa. Onja, klaren gotzu berba. Goinik, gutxi inotzun. Egun horretan, marihuanian zeinketan bea gonbiarrian, ni honezkeo, pistoli hartu eta pelotak errebentau kostaten.